Kaixo. Diseinu eta planifikazio prozesu honetan, ikastaroari forma ematen hasiko gara konfigurazio formularioaren aukerak berrikusiz. Laster menutik sartuko gara ikastaroaren orri nagusian gaudenean. Hemen atal ezberdinak aurkituko ditugu. Orokorra eta deskribapena atalekin hasiko gara. Atal orokorraren lehenengo eremuak ikastaroaren izen osoa eta ikastaroaren izen laburra dira. Egelaren kasuan, izen horiek gaur aplikaziotik datoz, baina alda daitezke. Non agertuko dira izen horiek? Ikastaroaren izen osoa ikastaroaren orri nagusian agertzen da, goiko aldean, eta aginte paneleko ikastaroen zerrendan ere agertuko da. Izen laburra, batez ere, ikastaroaren atal batera sartzean, nabigazio bidean edo ogi apurren bidean agertzen da. Orri nagusira bueltatzeko aukera, esteka honetan sakatuz edo ikastaroaren aurkibidetik joanez lor dezakegu. Ikastaroaren ikusgarritasuna oso eremu garrantzitsua da, ikastaroa ezkutuan eduki dezakegu konfiguratzen ari garen bitartean. Baina erakutsi balioa ezarri beharko dugu ikasleak ikastarora sar daitezen, edo forotik mezuak bidaltzea nahi dugunean. Datei dagokienez, azpimarratu behar da amaiera data beti izaten dela ikasturtea amaitzen den eguna, eta hasiera data, berriz, lauhilekoak zehazten duela, baina alda daiteke, irakasgai bakoitzaren egoera espezifikora egokitzeko. Azkenik, id zenbakia dugu. Ikastaro honek ez dauka eremu hau, probetako gune bat delako, baina benetako ikasgaietan hori aldatu ezina da eta ikasgaiaren gaur kodearekin lotuta dago. Jarraian, deskribapena atala dator, ikastaroaren laburpen eta ikastaroaren irudi ermuak dituena. Kontuan izan behar da eremu horietako informazioa ez dela orri nagusian biztaratzen, eta aginte panela atalean agertzeko, ikuspegi orokorra, eremuaren ikuspegia aldatu behar dela. Jarraian, ikastaro formatua atala dugu. Bertan, gai formatua aukeratu ahal izango dugu, hau da, lehen etsita datorrena, eta bertan, gaien izenburuak aldatu ahal izango ditugu. Aste formatua ere badugu, eta honetan atal edo gaien izenburuak asteetako datekin ordezkatuko dira. Azkenik, fitxak formatua dugu, nabigazio horizontala sortzeko. Kasu honetan, 0 moduluaren biztaratze modua fitxen aurretik aukeratzea gomendatzen dugu. Horrela, beti izango dugu goiko aldean eduki edo elementu orokorrak erakusteko aukera. Itxura atalean, hizkuntza behartzeko aukera dugu. Aukera hori aktibatzea aukeratzen badugu, hizkuntza hautatzeko menua desagertu egingo da ikastaro barruan, eta nabigazio elementu guztiak aukeratutako hizkuntzan agertuko dira. Interesgarria izan daitekeen beste aukera bat adibidez, jardueren entregatzeko datak erakustearena izan daiteke. Osaketaren jarraipena atala berez ez dago gaituta. Baina atal hori aktibatu behar dugu ikasleek ikastaroan zer aurrerapen egin duten ikus dezaten, edo atal jakin batzuetarako sarbidea aurreko jarduera edo baliabideetan ezarritako baldintzen menpe egonez gero. Azalpen honetan aztertuko dugun azken atala talde moduaren konfigurazioarena da, konfigurazio hori ikasturte edo jarduera mailan egin daiteke. Aurrerago bideo espezifiko batean ikusiko dugun bezala. Ikastaroaren orri nagusian edizioa aktibatuta badago, bloke aukera agertuko da berez, ikastaroetan, edukien aitorpena, blokea agertzen da. Norberarenak ez diren eta ikastaroan erabiltzen diren edukien zerrenda bat egiteko. Bloke hau ez dute ikasleek ikusten. Eskuragarri dauden blokeen zerrenda zabaltzen badugu, ikastaro osaketaren egoera izeneko blokea azpimarra dezakegu, ikasleei beraien aurrerapena kontrolatzeko aukera ematen diena eta irakasleei ikasleen ikuspegi orokorra erakusten diena. DemoStudent blokeak aldiz, ikasle eroldun erabiltzaile bat eskuragarri jartzen dio irakasleari edo testua blokea, editorearen aukerak erabiliz edukia sartzeko aukera ematen duena. Eskerrik asko.